Kontsumo arduratsua ideia honetan oinarritzen da. Kontua ez da erostearren, oinarrizko premia bat dagoenean baizik, eta oinarri horri kasu egin behar diogu. Baina ez da hori bakarrik, erosten jakitea da kontua. Kontsumoko jardunbide egokiak erabiliz, laguntzen ari gara ingurumenean eragin txikiagoa sorrarazten. Adibidez, birziklatzen, murrizten eta berrerabiltzen badugu, planetako baliabide naturalak babestuko ditugu, eta horiek, ez dezaguna ahaztu, mugatuak dira. Bidezko merkataritzaren eredua bizitza duinaren, genero berdintasunaren, haurren lanik ezaren, soldata egokien, hezkuntzaren eta edateko ura eskuratzeko aukeraren sinonimoa da. Gizarte ekonomiako beste ekimen batzuen artean. Produktua ekoitzi duten pertsonen eskubidetan pentsatzen badugu, haiengatik hurbilago egongo gara. Aukerak badira modu arduratsu eta bidezkoan kontsumitzeko. Aukera horiek aztertzera animatu nahi zaituztegu.